Tarrakera. Normalki Basarretan 3 generazio izan zian atxonamonak, gurasoak eta seme alabak. Normalien atxonatamona eta atxatama Basarren segitzen zuen. Seme bat, beti gelitzen izendatu zela maior asko esaten zaiona, normalien zaharren gainintzekoa, atzun bezala, lanea, lantokita. Orduan hasi zen pixkat, baita ere eskola profesionalak eta nire hori ere eskola profesionalen mundutik pasarintzen gero. Baina bizimodua Basarren egiten gendun, da Basarreko giru hortan denok involukratuta izatea ginen. Ez bain bezalako produktibitatea itzaio behiratzen. Basarren bizikea, jateko ateatzen du. Da, horrexe, edadea batea jaitzean, bilatzen gendun, beste bide bat. Bat bakarra gertzun Basarren geltzeko normalian, gainentzekoa, lantokita, ofizioa ikasteko ahalmena bazun, ofizioa, ez fabrikak eta. Hilera batean zian, hori, 10 urteko abestian zian, 9 urteko abestian zian, bakoitzak bere zazun. Denak abestuz ikasta gendun, zera guztia. Gela batian gaine. Denak gela batian. Batzuk geografia ikasten aizian, bestik aritmetika eta bestia gramatika. Baina, arlo bakoitzak eta denak ikasta gendun kantatuz. La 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 la. España o Galicia tiene 4 provincias. Hoi dago, eta mantentzen da, xoxokan dago, alberge bezala, mantentzen da. Xoxokakua bai. Oan gainen berritu induen. Baina urritan bertan ez, gure gazteroan sortu zen behasa, baina ordu arte etzan beste enpresek. Ernani gara jartan bazian 5 papelera, Gaurkorian ez da bat ere. Gandoen jene bazi da, ladrillo fabrika eta molega eta, enpresa desentian laborde, jende asko enpresatzen da. Gure zea, ikarakaskuntza dela erderaz izatezen. Gure arteko girua euskalduna zen, da euskaraz hitz egin duena, baina eskola gerla amarrenen dela erderazkoa. Kalean gara jartan euskeraz. Dena euskaraz. Eran Basarreko jendia zen eta ozean zen. Isokan guatzen ez, Avila, Segovia, Soria, Logroño, Burgos, Santander. Eta gero bikotan, traka, eta velozidadiaren hiltzen gina, da txingotan. Kariketan. Zea bat iten duen, triangulo bat. Eta trianguluak han sartu bihartzen da. Gero zu kanpotikan botatzezuna, abezen bat atatzen zituzun handik. Azte buru orduan, joan da azte buruko hitzoi, leheno igandi izan. Igandian, erdia esateko gehiago, erligiosoa gauza egitetik ziren, meza eta bezperak. Gainintzekoak erzena, esaten gendun, behatzita erdean gozatzen bagendun, ordu bat tartea bagendun, nahi gendun nahiteko. Oso txiki ginela, ez ginen asko bateatzen, baina geho ja pixkiak, ditzen zunean, amalago, amagostu urte, amasei urte, unakin jokute ziren, eta azkatzea torri, hoi bai, bezperatik ateatak guen, setjuzun zenian futbola ikustea. Gara jartan apesak giro zehundu jazuen, indar handu jazuen, oso religioso ginen denak, por tradizion, bagizu Basarri guztietan egunero eroso joa erazatzen zen, misterio eroso joa, egunero. Txaldia? Doktreina urrita etortzen. Urritan gara jartan zian lau apaiz, parroko ezan, Batzaltzea, ze txapela ametezun? Diferentia ametezun. Desberdina ametezun, bai? Non joan xarra ere. Iru taberna zian, zaldundegi, matxo eta txapel. Bi, segitzen dute. Bestia ja etxie bota zuen. Etxie bota zuen, bestia. Guk esatu gendun, nik urte gutxita, baina razionamentuko garaia. Razionamentu izan dezan kartela bat, eta ematen zuen zenbat laun zian, hainbeste hogi, hainbeste horreio, hainbeste. Horretan horren distribuzioa isinia zen, zaunde inbestaldean, Oan Carmen dagoen... Isinia, Isinia, bai. Tokio izaten baita deitzek egin estrapelua. Estrapelua da, merkado clandestino erderaz esan da, da orduan, azien horretan deikatzen zianak, kanpotik, eta hor da induen ezta. Komestible da bastante daude, eta karrizerik, 5 zema daude horretan, noen? Osei? Orduan, aiartan bakarra bat zan da. Baina zuen da.
Samieretan. Kalian izan zen, orkestina jaiala, irmatikoa. Orkestina. Los gordos y los flacos, eta fula, eta... Bai. Asto karrerak eta... Horretan, etxe guzitan, izatezan, otorduko gauza eta... Zamiletan, familia guztia, etxea bazkaltzea. Ja, movimentua base hon pixkiat, Euskal Giroko kantan ez da kanezinu egizan, jute ginean, eta guk era Euskadiko gazteadi berria, hori izan, orduan modan zeona. Artian txibatuak eta ara esatezien gara jartan izan ziela. Eta guk organizatu gendun Euskal Festa, o gaztedian eguna esateko bezala. Orduan zauden bertsolarik oso famatu ziena, pixkiat Euskaldu giruntan, da nola esartze zienak bastante, eta geon artien uste gendun denok berdineko gainera, nun bat infiltratu bat izango zen, eta denuntziatu izan bertsolari bat eta lopategi. Gero garek 10.000 ez dago multa bat egiten zuen. Hori gure garaieko kontu dira, historia. Gu antzokia itxegen duen, itxegen ginean 10 urte edola. Jo gertatu zen, ja pixkiat, lehenu esan duguna, ametitzen zuen euskera eta gauzak eta zeak, baina marko batian. Handi pixkiat atatzen baztenean nola, zaitun zensuratak. Hemen nola, etzon demokrazik, demokrazia jatzaz eta euskarra eta eskubi eta gauzo egitzetizun, eta gara zintziuten da. Urte batzutan, lau edo, 5 urte edo, izan dugunean, ez dakit Euskal Herri jasan ezak, baina ingurutan behitzan antzerki taldeik onena, Egibila taldea. Famatuak? Hemen obispo bat izan duzan, Jurramendi. Jurramendi. Horretik kale bat dakau behar honez, horretan. Instituzio bat horretan beti izan duena, Maria Arizmendi, Maria Kaseta egin hona da. Arek egozan garaigoteko abertzale Euskaldun giroko gerra baino lehenoko garaieko. Urnietan zagardote Astigarragan baino gehiago izango zian, garaigotean? Urnietan? Astigarra ez del tipo moderno. Oan berria. Baina leheno, hemen... Eozin basarritan basarritan. Basarrik guztietan egiten zan zagardua. Ardindegi. Eulan, Goikotxen. Goikotxen. Eluchita, Macho. Macho. Setien. Setien. Herriko mandatu, kontsejalak eta akatia aukeratzen zuen gobernadoria. Etzan orduan hauteskundeik. Orduan, arek eskobizi zituen, orduan bihartzi zituen, ondo naz komeni zailona, eta beti izatezian horako baserretakoa, holakoa, eta holakoa. Gero, berriz zikua, bestaldekoa, zaharra hiltzen zidean. Orduan izatezian, goiur batek benta Aitziber, Altzibar, da Oiamar. Oiamarko zaharra behon duzen, gero Juanito behon duzen zemia. Basarri nahiko jakinak izatezian, herri giruan, herri aintari bezala eoteko. Aurruneko aldea ez dut duen ascensori eta nostin, horako tukiten ascensori omen da. Botoia eman da, guzan, nobedade bat, baina lehenbiziko aldez ascensori bat. 50 basarri baziala urritan, basarri girotik, basarriko mundutik bizizienak. 50 basarri. Berkurian, ez dakit, 4 5 6.